Bien, y un poco por presentar esta sesión. Eta hurrengo saioa aurkeztuko dut. Hemen 3 esperientzia konkretu ekarri nahi izan ditugu. Esperientzia hauek antzeko ezaugarriak dituzte. Estatuko beste autonomia erkidegoetan ere garatu dira, eta gizarte zerbitzuen eremuan garatu dira. Ekar genitzakeen, osasun eta enpleguari buruzko beste egoera batzuk, baina iruditu zaigu, gizarte zerbitzuetakoak ekartzea egokiagoa zela. Eta era berean, ezaugarri berezi bat ere badute, izan ere sortzen diren zailtasun hoiei erantzuten diete beti ere gizarte zerbitzuen esparru horretan. Manuelek aipatutako esparru horretan non eskumen jakin batzuk dauden lehen arretarako eta beste eskumen batzuk bigarren arretarako. Hurrengo bi aurkezleak aipatuko dizkizuet, bi hauek aurrez aurre izango ditugu Kataluniatik, eta hirugarren hizlari bat ere izango dugu, Galiziatik dator eta online egingo du bere hitzaldia. Hiruak aurkeztuko ditut ordenean, hitzaldien ordenean, eta aipatuko dut laburki zertan datzan aurkeztuko diguten esperientzia hori, eta bakoitzak 21 minutu izango ditu bere esperientzia horiek aipatu ahal izateko. Eta gero, 15-20 minutuko tartea izango dugu galderak egin ahal izateko. Hitz egingo duten 3 pertsona hauek ez datoz gizarte esku hartzeetatik zuzenean, ez formazioz, ez eta soziologia edota gizarte heziketatik. Hiruak zuzenbide arlotik datoz, eta beraz, gure eztabaida beste testu inguru batean jartzen dute. Àngels Canals Vidal egin hasiko naiz, bera Bartzelona lizentziatua da, gizarte zerbitzuetan, Generalitaten lan egin du, 87tik aurrera, eta hainbat zeregin, hainbat lan izan ditu bere ardurapenean. Besteak beste, Bartzelonako udaletxeko gizarte zerbitzuen departamentu arduraduna izan da, beraz ezagutzen ditu gizarte zerbitzuak Bartzelonan, eta 22 martxotik aurrera Bartzelonako zerbitzu sozialen partzuergoko gerentea da. Berak aipatuko du hori Generalitatek eta udaletxeak elkarrekin bideratutako ekimen bat da zerbitzu sozialak eskaintzeko. Ondoren, Perfecto Rodríguez Muñoz izango dugu, online hitza hartuko du, bera ere zuzenbidean lizentziatua da, eta berdintasun eta ongizate zerbitzuen partzuergoko gerentea da egun. Hau ere, ekimen berezia da, Galiziako xuntak eta bertako udalek eta mankomunitateek elkarrekin jarritako ekimen bat edo zerbitzu bat da, batez ere genero indarkeria, haurtzarori arreta eta menpekotasun egoeran dauden pertsona edota inklusio zerbitzuak biltzen dituzten. Berak aipatuko dizkigu zein den Galiziako partzuergo honen egitura, eta azkenik Elena Kugaz Gallega izango dugu, bera ere zuzenbidean lizentziatua, eta 88tik diardu zuzenbide horretan, eta 2010tik Sumarreko zuzendari nagusietako bat da zuzenbidean, eta aipatu nahiko genuke, eskatuko diogu zein den bere ideologia, batez ere bi behar izanei ematen dien erantzun horretan. Batetik instituzioak eta administrazio lokalak bat egiten ditu, eta baita Kataluniako beste provintzia ezberdinak ere, ez dakit zenbat erakunde, tokiko erakunde biltzen dituzte, 52 tokiko erakunde dira, eta hor zerbitzu ezberdinak eskaintzen dituzte, batez ere menpekotasun egoeran dauden pertsonei kasuei erakuntzateko, baina batez ere enpresa publikoa izateak dauka guretzat esan gura, izan ere bitarteko, norbere bitarteko gisa, enpresa publiko hori kontrata dezakete udalerriek arreta zerbitzuri eskaini ahal izateko. Hau da, ez da bakarrik lehen eta bigarren arretako koordinazio eta integrazio vertikal hori, baizik eta honek agertzen du nola erantzun orain agertu zaigun kasurietako. Hau da, nor eta nola kontratatu behar dugu zerbitzu hauek eman ahal izateko. Aurkezpen labur hauek egin ondoren, Angel, zuri emango dizut hitza, eta behar bada zuk azal dezakezu zein den gure Bartzelonako partzuergo honen esperientzia. Saiatuko naiz labur egiten nire aurkezpena. Lehenik eskerrak eman nahi dizkizuet mintegi honetara gonbidatzeagatik. Jose Banosekin hitz egin ondoren, ulertzen dut denak udalerritan diardu zuen teknikariak zaretela, bai, eta aldundietan ere, bai, ados. Eta, gure partzuergoaren oinarriak emango dizkizuet uste dut,
orain Manuel Aguilar jaunak egindako aurkezpen horretan dagoeneko ikusi dugula Bartzelona kasu horretan, kasu zabala da, gu partzuergo bat gara, bertako etxe eta bertako udalak ekimenean, elkarrek lanean barkatu egindakoak, eta bai, partzuergo bat gara, eta beraz, 2015ko 40 legea dagokigu, sektore publikoko legea dagokigu, baina era berean oso partzuergo berezia da. Eta gainera, partzuergo legala edo juridikoa ere bat da. Izan ere, Bartzelonako udalak bera entitate municipal edo udalerri bat da, berezia da, karta municipal bat dauka, eta bi udalerrik bakarrik daukate hau Espainia mailan, Madrilek eta Bartzelonak. Eta honek dagoeneko bestelakoa den araudi bat eskaintzen dio, gure autonomiak eskaintzen denak, eta bertako tokiko erregimenak berresten dutenak, eta administrazio lokaleko legeek ere besten dutenak. Beraz, gure planoa zertxobait ezberdinagoa da, eta bereizgarri dugun beste ezaugarrietako bat da, gu bai, partzuergo bat gara, baina gure helburua, gure gizarte zerbitzuen helburuak bertsuak dira, eta gure lurralde edo Bartzelona hirigunera zabaltzen dugu, baina bere gure ezaugarri nagusia da, hemen ez dagoela interesik bi administrazioak elkarrekin jartzeko, baizik eta hemen instantzia goragoko bat daukagu eta lege batek erabakitzen du, azken batean, Bartzelonak, eta bertako, gure karta horrek, gutun horrek, hiru partzuergo egiten du, osasunekoa, hezkuntzakoa, eta gizarte zerbitzuetakoa. Hortik abiatuta, araudiak berak, gutun horren bidez, sartzen du, gizarte zerbitzuetako araudi horretan, Bartzelonak berak, funtzio jakin batzuk izango dituela, hirigunean, gizarte zerbitzuei dagokionean, eta denak parte hartzen ditu, lehena arreta, bigarrena arreta, eta abar, zerbitzu espezializatuak ere bai, eta gainera, eskumen osoa eskaintzen dio partzuergoari, eremu horretan, plangintzatik hasi, arautzetik pasa, eta inspekzio egiterako orduan ere bai. Gero ikusi behar da, nola jarri den martxa, baina markoa hori bera da, esparrua hori bera da, eta gero, hemen Bartzelonan, udalean bertan, badakigu, bertako autonomia zaindu behar duela, eta berra gertzen du, hemen lehen arretako eskumen horiek denak udalekoak dira, eta gainerako zerbitzuak partzuergoari esleitzen dizkio zuzenean. Beraz, dagoeneko partzuergoak erabakitzen du, eta badakigu, parte hartzaren 3-5 horiek guri bideratakoak direla, eta beste 2 horiek udaletxeak dauzka. Eta beraz, bertako gobernu kontseiluaren zuzendaritzan, bertan gutuna dago oinarrian, gero partzuergoa izan zen azken martxan jarri zen ekimena, bertako estatutuak 2006an onartu ziren zehazki, eta bertan, guk betetzen dugu, bertako gutun horrek dioena, eta horren arira, gure partzuergoak Bartzelonako zerbitzuak kudeatzen ditu, eta udalak bere zerbitzuak mantentzen ditu, berari dagozkionak. Baina, aukera izango du, ala baderitzo, guri, partzuergoari, bideratzeko, bereak ala egokitzat jotzen dituen zerbitzu horiek. Nik partzuergoan izan dudan esperientziari dagokionez, irizten diot badio dela onurak edo abantailak. Eta zerbitzu horiek ematean, hor badaude onura batzuk, baina konplexutasuna ere hor dago, izan ere hor egitura bat antolatzen da, administrazio publikoko egitura bat, eta beraz, berari kudeaketa fase hori guztia esleitzen zaio, izan ere bertako betebeharrak, arautzeak, administrazio ororen parekoak dira.
bai, zehazten da zein den finantziazio maila, Generalitateak estaltzen ditu bertako egitura gastu horiek, eta udalak ere berari dagozkion parteak, hau da, batek 3 bostenak ditu, besteak 2 bostenak ditu, gobernu kontseiluan ere, noski, onartu egiten dira, bertan hartzen diren erabaki guztiak, eta uste dut marko horretan, bueno, oso ongi funtzionatzen duela, eta erabili erraza da, izan ere hor ezarrita dagoeneko erabaki hartzen nola egingo den udaletxean, bueno, hor erabakita dago, baina bueno, honek guztiak esparru bat eskaintzen digu eskumenak esleitzeko eta funtzioak banantzeko. Fiskalizazio sistema bat ere badaukagu, baina hori gerora egiten da, eta hemen ere kontuan hartu behar dugu. Kontuan hartu behar dugu partzuergoak bere izaera juridikoa dutela, baina atxikita daudela 2014-15 aurrera, atxikita daude, administrazio batera lotuta daude, eta administrazio horren lege esparruak arautzen ditu. Kasu honetan, gehiengoa Generalitatek daukanez, bertan arautzen da gure esku hartzeak, araudiak, fiskalizazioa, aplikazio neurriak, gure zerbitzuak zein izango diren, eta horrek arautzen du, batez ere guri dagozkigun kompetentzia edo eskumen horietan. Eta, bueno, haren babesa gero jasotzen dugu, eta Bartzelonako udalak ere, berari dagokion zatian, babes hori eskaintzen dugu. Hau da, mini departamentu baten gisakoa gara, baina oso zerbitzu anitzak eskaintzeko aukera daukagu. Egia da, halaber, ezinbestekoa da, kasu honetan, guk administrazio gisa dauzkagun dispositibo horietan, ez ditugu elementu guztiak geure gain hartzen. Laguntza hori jasotzen dugu, dagokion administraziotik dagokionean. Eta beraz, hor, interlokuzio handia bertzen da, zuzeneko harremana behar dugu, bi administrazio maila horiekin, baina beti lortzen dugu geure ekintzak eta eskuertzak aurrera eramateko beharrezko baliabide guztiak. Ez naiz, etxez etxeko horretaz edo asistentzial horretaz aipatzen, nik batez ere araudi mailaz hitz egingo dut, eta bertako zerbitzuen kudeaketa horretaz. Eta gure kudeaketa horrek, ahalbidatzen digu bere konplexutasunean aukera guztiei erantzutea. Horrez gain, ez dakit hau zuekin aipatu genuen, edo ez, baina bada hor aipatu beharreko beste kontu bat. Izan ere, erabateko autonomia dugu gure partzuergoan. Eta geure langileak dauzkagu, pertsonala geurea da, eta horrek konplexutasun puntu bat ere gehitzen dio gure egoerari. Bertako langileak dauzkagu, bai zerbitzu zentraletan batetik, eta kontuan izan behar dugu, 97 milioi euro exekutatu genituela iaz, aurten 107 milioi euroko aurrekontua onartu berri da urterako, eta baliabide oro daukagu, desgaitasun duten pertsonentzako egoitzak dauzkagu, bi tipologietan, bertako egoitzak edota eguneko zentroak ere badauzkagu, desgaitasun duten pertsonentzat. Haurtzaroari arreta egiteko ere egoitzak badauzkagu, eta bestetik badauzkagu harrera etxeak ere geure gain. Horrez gain, badaukagu drogomenputasunari erantzuteko harreta, badugu indarkeria matxistaren biktima diren emakumei harreta eskaintzeko beste zentro bat, hau da, gure zerbitzuak anitzak dira, erabat, eta bertako konplexutasuna mai gaina jartze aldera, hirugarren sektorea aipatu da, baina gure zerbitzua batez ere kontzertatua edo kontratatua izan ohi da. Egia da, gure zerbitzuen karta edo zorro hori oso garatuta dagoela, Generalitateari dagokionez, eta kontzertazio bidez egiten dugu. Eta horrela, ez da hain konplexua hauek kudeatzea. Gure zerbitzu propioak kudeatzeko, hor lanketa handiagoa bat egin behar da, hor dauzkagu alokairuak, ondarea, hau da, konplexuagoa da, benetan bertako gestioa edo kudeaketa, baina hori ere bideratzen dugu. Erreferentzia bat izan dezazuen, 211 baliabide kudeatzen ditugu, 4.150 plaza inguru dauzkagu, egoitzetan eta bar, eta
168 langile dauzkagu, baina ordezkapenak ere kontuan hartu behar baditugu, 300 langiletik gora kudeatu behar izaten ditugu urtero. Haurtzarorako arretan 37 zentro dauzkagu, 3 geureak dira, gainerakoak kontzertazio bidezkoak, ikusezazuen kontzertazioak zenbaterainoko pisua duten. Gurean, izan ere, hau beti hirugarren sektore batekin kontzertatzen da. 679 plaza daukagu hemen, eta bertan badauzkagu harrera etxeak, haurtzarorako etxeak, eta 17-18 urteko gazteei arreta eskaintzeko zentroak. Badauzkagu beste hainbat baliabide gazteei aurre egiteko, eta 25 plazako harrera etxe badaukagu gazteentzat, besteak beste, baditugu 97 plaza indarkeria matxistaren biktima diren emakumea aurre egiteko, hor pisu edo etxe bizitza ezberdinak dauzkagu, beraz, aniztasun osoa hartzen dugu geure baitan. Horrez gain, 128 baliabide ditugu desgaitasuna duten pertsonentzako, 3267 plaza dira guztira udaletxean, batzuk egoitza dira, beste batzuk egoitza etxeak dira, arreta bereziturako zentroak ere baditugu, eta 78 egoitza okupazional ere baditugu. Badaukagu dergomenkotasuna duten gizonentzako beste egoitza bat ere, 30 plazakoa, eta hori ez gain, menpekotasuna duten pertsonen arreta eskaintzeko ere eskaini digute, eta beraz, dagoeneko erakundetutako egoitzetan den pertsonen kasuak eramaten ditugu. Guk ez ditugu egoitza horiek kudeatzen, baina hor konektatuta gaude egoitzarekin oso zuzenean, administrazio horiekin, lehen arretan, kasu honetan, eta Generalitatetik eta udaletik lagundu egiten digute, eta hor badaude hainbat zentro, egoitza, kasu bereziak garatzeko, larrialdi kasuak ere kudeatzeko. Horrez gain dagoeneko instituzionetako pertsonak ere hartatzen ditugu, eta horrela deskargatu egiten dugu Bartzelonako udalak lehen arretan duen karga hori. Momentu honetan gure baliabideak oso egonkortuta daude, iaz nolabait idea bat izan dezazuen, iaz uztailean hainbat egoitza eta etxeen kudeaketak gorgen hartu genuen, menpekotasuna, ez desgaitasuna aurkatu duten pertsonen artean, eta bertan 7,5 milioi euroko gastua gerogan hartu behar izan genuen, eta transferitu egin behar izan zen. Izan ere, urtarrilaren batetik ekainera bitartean, diru laguntzak agortu egin ziren, eta kontzertazioak martxa jarri bitartean, aurre ikuspen horiek bete behar izan ziren, eta kudeaketa horiek egin behar izan ziren, deialdiak ere kudeatu behar izan genituen. Eta honek guztiak gure erakundean eragin zuzena dute, izan ere, bertan egoitzak duzkagu, uste dut, 50 bat egoitza zirela, gutxi gora bera, eta bertako kudeaketa guztia tramitatu behar izan genuen, gastua tramitatzetik haratago. Eta horrek noski eragina du gure aurrekontuetan. Eta hori guztia kudeaketari dagokionez, baina horrez gain, eta hau da gure lanaren alderdi positibonetako bat, guk harreman zuzena dugu zentroekin, jarraipena egiten diegu bertako lanei, eta hori gertukotasunetik egiten dugu. Udalen gertukotasunetik ziurrenik gertuago egin daiteke, errazago egin daiteke, lehen lerroan gaudelako. Beraz, uste dut, bi administrazioen arteko esperientzia oso positiboa izan dela, elkarlan positiboa izan dugu guztiontzat, izan ere, partekatu egin ditzakegu, eta erabakiak hartu, elkarrekin, eta erantzukizunak batera hartu. Baina, hala eta guztiz ere, hori ondo kudeatu behar da, eta zerbitzuari dagokionez, uste dut honek, zuzeneko harremana eskaintzen digula, erakundeekin, eta baita familiekin ere. Eta azken batean, horrek emaitza positiboak ekartzen ditu zerbitzuarentzat. Bertako presioak ere alde batera utzita, argi dago hor behar izanak handiak dira, beti ez dugu inoiz beharra dina baliabide, arreta horiek eskaintzeko, edo eta badaude beste zailtasun batzuk, baina gure planoan,
oso maila profesionalen entzuten dugu, bitarteko propioak dauzkagu, bi administrazio implikatu eta uste dut esperientzia oso positiboa dela. Aunque haremos las preguntas después, una aclaración por si... Ondo iruditzen zaizue galderak gero egingo ditugu, baina ongi ulertu dut Bartzelonan ematen diren bigarren mailakoak partzuergoak ematen ditu, eta generalitateak beste batzuk ere ematen ditu, eta lehen mailakoak zuzenean udalak, ez da? Bai, lehen mailakoak udalak zuzenean, ez denak, diruz lagunduta daudena Bartzelonan orain daudelako espezializatu horiek, generalitatek diruz lagundutakoak, eta esango nuke hor guk egiten dugula ez eskabideen kudaketa, hori Bartzelonako lurralde zerbitzuekin harremanetan sartzen garelako, bai dagoela asmo aldaketak egiteko eta hori integratzeko, baina ez duguten dena kudeatzen helburua litzateke, bai lortzea partzuergoak osorik hartzea. Baina hitzartuta daudenak baditugu, horrek ez du esan nahi ordea, Bartzelonako hirian soilik hitzartua daudenik. Eta falta dena da zerbitzuaren kudeaketaren zati integral hori guztia. Ederki, esan bezala galderak bukaeran egingo dizkiegu gure hiru hizlariei, eta orain Galiziako esperientziara igaroko gara. Galiziako xuntako hizlaria konektatuta dugu. Kaixo, egunon, nahi duzunean aurrera. Egunon, lehenik eta behin, barkamena eskatu behar dut, ezin izan dut joan, Donostira gustatuko litzaidake benetan han egon izatea, baina ezinezkoa izan da, agendakotuengatik, egun bat baino gehiago, hemendik joatea. Agortu nahi ditut Inez eta Elena, nire maikideak, eta saiatuko naiz azaltzen Galiziako kontsortziotik, partzuergotik zer egite dugun, zer nolako egiturak eta juridiko dugun, zer arazo, dakartzan ere, honek guztiak. Partzuergoa zuzenbide publikoko erakunde bat da, horrela definitzen da. Galiziako xunta, haren parte da, baditu ere batzorgatutako kide aparteko izaera juridikoa, eta baude ere partzuergoarekin bat egiten duten kontseilu horiek guztiek. 2006an sortu zen, eta xuntaren eta 15 udalen artean sortu zen esparru hitzarmen bat, ezartzen zen, xuntaren eta udal eta provintzien federazioen artean, eta horrek aurre ikusten zuen hain zuzen ere partzuergo hau sortzeko aukera. 14 udalerrirekin hasi ginen hasieran, ez 15ekin, eta gaur egun 287 udalerri hartzen dute parte. Kontuan izan da Galizian 313 daudela, esan dezakegu 190 baino gehiago dagoela partzuergoaren barruan. Eta partzuergoa 2006an eratu bazen ere, borondatezko akordio bat sortuz kontseiluen eta xuntaren artean 2008an, 13/2008 gizarte zerbitzuen Galiziako legeak jada jaso egiten zuen partzuergoa bera. Bi modutara, batetik 74. artikuluan hitz egiten da administrazioen arteko lankidetzaz, eta ezartzen da hain zuzen ere xuntak koordinazio benetako bat bultzatuko duela udalekin gizarte zerbitzuen kalitatea eta koordinazioa bultzatzeko, gizarte zerbitzu komunitario zehatzak mantentzeko eta eskaini ahal izateko. Eta artikuluaren 2. atalak dio aurreko atalean jasotakoen arabera, xuntak lankidetzarako bidea bultzatuko dituela administrazioen artean izaera kontsortzeanarekin. Hau da, legea berak aipatzen du partzuergo horiek sortzeko aukera. Lege horretan bertan, xedapen gehigarrian, 2. berariaz aipatzen da Galiziako partzuergoa, eta esaten da 74. artikulua betez, kontseiluak eta partzuergoa bultzatu egingo dutela lankidetza bat gizarte zerbitzuen estaldura orekatua izan dadin Galiziako lurralde osoan. Hau da,
2006an sortu bazen ere, 2008ko lega jada jaso egiten du, eta zehaztu egiten du zer egin duen udalekin, koordinazioan eta lankidetzan aritzak gizarte zerbitzuak eskaini ahal izateko. Labur esan da, zer nolako organigrama du partzuergoa? Badaukagu batetik batzar nagusi bat, eta haren parte da Galiziako Xunta, haren parte dira ere bazkietutako erakundeak, eta bozka ponderatua du, udalerrien biztanleen arabera, bat, bi, hiru edo lau bozka izango du udal bakoitzak, udalerri bakoitzak, eta xuntak 6 ordezkari ditu, baina estatutuetan ezartzen da xuntak bozken 51% izango dela beti, hau da gehiengoa izango dela beti. Batzar nagusiaz gain, zuzendaritza batzorde bat dago. Partzuergoko presidentea estatutuen arabera beti izango da gizarte politiketako kontseilaria, hau da, ardura hori erkidegoan duena, eta kasu honetan emakume bat da. Eta presidenteaz gain, xuntako 4 ordezkari izendatzen ditu partzuergoko presidenteak, eta baita ere udalerrien artean 4. Aukera hori udalerriek egiten dute, haien artean aukeratzen dute zeintzuk izango diren udalerrien 4 erakundeak, 4 udalerriak. Eta horrez gain, badaukagu ere toki erakundeen ordezkari bat, kasu honetan presidente ordea da partzuergoan, eta badaukagu ere gerentzia. Kasu honetan ni naiz gerentea, zuzendaritza batzordeak izendatu nau presidenteak hala proposatuta. Hori da funtzionamenduaren organigrama. Eta gizarte politikako kontseilaritzaren baitan dago haren partzuergo autonomikoa gara, haren parte den partzuergo bat. Naiz eta kasu honetan esan dudan bezala 287 udalerrik parte hartu partzuergo honetan. Batzuk ez daude bat eginda, ez dira txiki, ez dutelako ikusi arrazoirik, ez dutelako ikusten zerbitzu jakin baten beharra dutenik eta abar. Normalean gertatzen dena da, programa bat interesatzen bazaie, erabakitzen dutela orduan bat egitea, eta udalerrian martxan jartzea zerbitzu hori edo programa hori. Zer egiten dugu partzuergotik? Batetik, kudeatu egiten ditugu aurre eskolen sare publikoak, lurralde osoan zehar sakabanatuta daude 20 lekuko ikastetxe txikiak, eta badaude ere ikastetxe handiagoak, landa eremuetan, hirietan, adinekoen zentroen sare bat ere kudeatzen dugu, eguneko zentroak eta egoitza txikiak, bizitegi txikia batez ere, eta baita ere bizileku komunitarioak. Eta gizarteratzeko bulegoen kudeaketaz ere arduratzen gara, gero jarriko dut arreta gehiago horretan. Kerot izena duten zentro batzuk ere kudeatzen ditugu, gazteekin lan egiten dugu horietan, sexu orientazio zerbitzuak eskainiz eta abar. Eta berez, xuntaren tresna bat da, baina lankidetzaren bidez udalei mesede egiten dien zerbitzu batzuk ere eskaintzen dira. Zerbitzuen ezaugarriak direla eta udaletan ematen diren, baina xuntarena diren zerbitzuak dira eta horretaz ere arduratzen gara partzuergotik. Guztira 75 eguneko zentro kudeatzen ditugu, udalaz gaindiko izaera dutenak lurralde osoan zehar hedatuta daude, 11 mini egoitza edo bizitegi kudeatzen ditugu, egoitza handienean 74 leku daude, eta esango nuke oro har gehiena badirela 20-40 leku arteko bizitegiak. Eguneko zentroena da Galiziako Xuntaren sare zabalena, baina kasu honetan ez da zerbitzu esklusiboa, lehen esan dudan zerbait argitzeko. Partzuergoa kudeatzen ditun hauek ez dira lurralde horretan dauden bakarrak. Udal batzuetan badaude partzuergoa kudeatutako aurreskolak, udal aurreskolak eta badaude ere
aurreskola batzuk soilik xuntarenak direnak, batez ere estatuaren transferentziaren ondorioz sortu zirelako autonomia erkidegoa sortu zenean. Adinekoi dagokienez, etxeko jangela zerbitzu ere badaukagu, eta egiten duguna da, mendekotasun egoeran dauden adinekoei, bakarri bizi direnei, gizarte bazterketa egoeran daudenei, eramaten diegu, janaria, otorduak eramaten dizkiegu etxera, eta gizarte zerbitzuak egiten dute hautaketa bat, eta erabakitzen duten nor jasotzen duen zerbitzua. Eta kasu honetan, enpresa baten bitartez, partzuergoak zerbitzu hori eskaintzen du. Eskaera handia du, zerbitzu honek, eta esango nuke batez ere honengatik hedatu garela hainbeste Galizian. Aurreskoletan 157 ikastegi ditugu une honetan, oso sare zabala dugu eta esan dudan bezala badaude titulartasun municipaleko eta xuntako titulartasuneko zentroak ere gu gauden lekuetan. Bai adinekoen zentroen kasuan, bai aurreskolen kasuan, kofinantzaketa egiten dugu udalekin. Eta partzuergoak sortu zenetik hori zuen arazo nagusi. Kofinantzaketarako akordio bat lortu genuen arte, 3 eren finantzatzea hitz egiten genuen, ideia zen ekipamendu hauek guztien eren bat xuntak finantzatzea, partzuergoaren bitartez, aurrekontuan funtsak bideratuz, beste eren bat zegokion udalak, eta beste eren bat erabiltzaileek ordaintzen dituzten prezio publikoek ordaindu behar zituztela. Adinekoen kasuan, mendekotasun egoeratan eta aurreskolen kasuan etzen inoiz iristen, eren horretara, xuntak aurrekontua handitzen zuen eta estaltzen zuen hori, eta ikamika handiena izuzen ere udalen ekarpenarekin lotutakoa izan zen. Ez hartzen zen hitzarmenetan, zentro bat martxan jartzen zenean, zela aurreskola bat, zea adinekoen zentro bat, hitzarmen bat sinatzen zela, eta hori egiten dugu oraindik ere, hitzarmen bat sinatzen da, partzuergoarekin eta udalaren artean, eta kofinantzaketaren formula ezartzen da. Kasu batzuetan, ezartzen zen eren batekin nahikoa zela, eta zentroaren mantenimendua arduratuko zirela, beste kasu batzuetan, ekarpen handiago izan behar zen, eren hori osatu arte, horrez eztabaida asko izan genituen, partzuergoaren jasangarritasun ekonomikoa arriskuan egon zen. Ariketa 2016an, lehenengo hitzarmena sinatuta egon ondoren akordio bat lortu genuen arte, xuntaren eta probintzien artean kofinantzaketa sistema homogeneo bat ezartzeko, batez ere eguneko zentroetarako eta aurreskoletarako. Gero, lege bihurtu zen akordio hori 2017an, eta harrezkero badaukagu partzuergoko zentroen kofinantzaketarako lege bat. Partzuergoak kudeatzen badu, era honetako zentroren bat, orduan kofinantzaketa erregimena legeak ezartzen du. Okupazioen arabera, gaitasun jakin batzuen arabera, ezarrita dago, etzen erraza izan, gatazka handiak egon ziren, esparru hitzarmena errespetatzen ez zuten udal batzuk ere bagenituen, baina azkenean berme hori eman zitzaion kofinantzaketa sistemari, eta udalak erabakitzen bazuen partzuergoan parte hartu nahi zuela, arau horiek errespetatu behar zituen, onartu egin behar zituen. 18 eskualdeko bulego ditugu gizarteratzeko, eta 18 bulego horiek lurraldean zehar sakabanatuta daude, eta horietako bakoitzak baditu bizpahiru langile, bulego txikiak dira. Beren zeregina da, inguruko udalekin koordinazioan egotea, eta beti ere helburua da udal txikienei laguntzea. A Coruñan 5 bulego daude, 4 Lugon, 4 Orensen eta 5 Pontevedran. Eta noski lurraldearen eraketak bera, konposizioa berak, gertutasunaren irizpide bat jarraitzen dio. Gertutasun geografikoari zer gertatzen da, bulego batzuetan 20 udalerri edo 120.000 biztanle hartatzen dituztela, edo adibidez A Coruñan
201.000 biztanle hartatzen dituen bulegoa dugu, baina beste batzuetan 20 kontseilu daude eta guztira 30.000 biztanle dira hartatzen dituztenak. Beraz, ikusten dugu aldea daudela, batez ere Lugon, Orentzen, landa eremuetan dauden bulego horietan hartatzen dituzten pertsonak gutxiago izan ohi dira. Eta lotuago, topaketa honetan hitz egiten ari zaretenarekin, eremu oso txikiak dira kasu askotan, ez? Eta udal batzuetan partekatzen dute pertsona bakarra 3 udalen artean, ez? Eta ezinezkoa da kasu horietan jarraipen bat egitea, batez ere gizarte bazterkeriari aurre egiteko, pobrezia egoerei aurre egiteko, eta bulego hauetan egiten dutena da lagundu gizarteratzeko, laneratzeko ibilbide pertsonalizatuak ezarriz edo horiek diseinatzen lagunduz. Beraz, bulego hauek udal horiei laguntza hori eskaintzen diete, eta hor sartzen dira adibidez Risga, diru laguntza jasotzen duten pertsonak, eta sartzen dira ere lehen mailako arretako zerbitzuetatik bideratutako pertsonak, genero indarkeria jasan duten pertsonak, immigratzaileak, itzulkinak, ere badaude itzuli diren pertsonak, badakizu migrazio mugimendu handiak izan ditugula betidanik gure lurraldean. Beraz, udaleko oinarrizko zerbitzu horiei laguntza hori eskaintzen diegu, udaletan askotan muga handia dituztelako, bai langilei dagokienez, bai pertsonen beharrak asetzeko gaitasunari dagokionez. Eta lankidetzaren adibide bat ere ematearren esoilik kudeaketaz hitz egiteko, lankidetza estuan aritzen gara oinarrizko udal gizarte zerbitzuekin, bulego horien bidez. Bulego hauek 282 udali laguntzen diete, 313 daudela esan dut lehen. Ez dira sartzen 7 hiri nagusiak, Ferrol, Santiago de Compostela eta beste zenbait hiri nagusi 7 guztira ez dira sartzen dituztelako gizarte zerbitzu sendoak, gai direnak egoera hauei aurre egiteko, eta edo badituztelako beraien artean partxorgatutako zerbitzuak, eta horregatik bulego hauetatik kanpo geratzen dira. Baina Galizian oro har, gainerako udalerri guztiak estaltzen ditugu, harrera ematen diegu bulegoen bidez, eta noski hor lankidetzan aritzen dira udaleko gizarte langileekin eta lurraldeko eragileekin. Laneratzeko, gizarteratzeko ibilbideak diseinatzen ari direnean, saiatzen gara, zuzeneko harremana izatea enpresa unarekin, inguruneko gizarte unarekin, hain zuzen ere gizarteratze eta laneratze hori bideratu ahal izateko. Eta horrez gain, genero indarkeriari dagokionez ere, larrialdei zentro bat ere kudeatzen dugu. Bigon bere egunean, bere garaian, erabaki zen 2007tik parte hartuko zutela, baina bada guk kudeatzen dugu indarkeria matxistako zentro bakarra, larrialdiko zentro bat da, badaude beste egoitza batzuk, beste etxe batzuk, baina horiek partzuergotik kanpo daude. Labur bilduz, batez ere zentroen kudeaketan laguntzen dugu, baina inklusioan ikusita udaletako oinarriko langile duten esperientzia, batez ere udalerri txikienetan, ikusi dugu oso lagungarriak direla, osatzeko, koordinatzeko eta laguntzeko hainbat eta hainbat egoeratan, lehen esan dudan bezala dituzten baliabideengatik ez direlako iristen. Une honetan, partzuergoaren tamaina pixka bat islatzeko, 2024ko 110 milioi eurotik gorako zuzkidura dugu,
langile kopuruari dagokionez 1800 inguru gara, kontuan izan behar dugu kudeatzen ditugun zentroetan, baditugula zuzeneko kudeatutako zentroak, langile propioak dituztenak, eta baudela ere kanporatutako zerbitzuak eskaintzen dituzten zentroak, kontratuen bidez, lan egiten dutenak bi modalitatea ditugu, bai adinekoen zentroetan, bai eguneko zentroetan. Eta bueno, uste dut ezakiten bora bete da, baina saiatu naiz labur azaltzen egiten duguna, eta hemen aukazue nahi baduzu beste dozein zalantzarkitzea, eta eskerrik asko. Gracias y directamente damos paso a... Eskerrik asko, Helenari emango diogu hitza, jarraian, hirugarren islari Sumarreko esperientzia hitz egin dezan. Bueno, zutik jarriko naiz, zuen baimenarekin. Organizo con el atril. Es que llevaba aquí un cronómetro. Ea moldatzen naizen, kronometro bat nuen hemen prestatuta, denbora zorrotz bete nahi nuelako, galderei denbora emateko. Galdera direlako beti interesgarriana. Que nada, agradecer y mucho al Observatorio de Servicios Sociales Vascos. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot gizarte zerbitzuen Euskal Behatokiari, eta eskerrik asko gure kasuaz hitz egiteko aukera eman digulako. Gure kudeaketa sistemaz azken batean. Bagara merkataritza sozietate publiko bat, eta gizarte zerbitzuak kudeatzen ditugu Katalunia osoan, egoitza Gironan badago ere, probintzia guztiei ematen diegu zerbitzua, 34 milioi euroko aurrekontua dugu, 60 zerbitzu, 1000 langile inguru, eta oroar 6.000 pertsonei eskaintzen diegu zerbitzua edo arreta. Pixka bat ikus dezazuen zer nolako tamaina dugun. Gaurko gaia kontuan hartuta, iruditu zait garrantzitsua dela azaltzea zer beharri erantzuten dion Sumarrek, Manel Aguilarrek azaldu duen bezala, mendekotasun legea onetsi zenean, udalerriek sekulako zama sentitu zuten, zerbitzu berri asko eskaini behar zizkien, herritarrei ongizate estatuaren laugarren pilarea ezartzen ari zelako, egonkortzen ari zelako, eta horrek eragin zuen ahalegin handia egin behar izan zutela. Gihar administratibo gutxi zuten administrazio asko guztiz gaindituta sentitu ziren. Jardezakezuen nire aurkezpena mesedez, ea? Manelena ikusten dut, orainik, lagunduko diazuen mesedez? Ahí está. Gracias. Genial. Muy bien, muchas gracias. Bueno, estos somos nosotros. Estamos formados por pequeñas... Bueno, gara gu, unitate administratibo txikiak ditugu, gizarte zerbitzuak kudeatzeko. Guk behar bati erantzuten diogu. Gizarte zerbitzuetarako sarbidea unibertsalizazioaren ondorio sortutako beharrari. Administrazioak ikusi zuen ez zuela tresnarik, baliabiderik zerbitzu berri horiek guztiak kudeatzeko, zerbitzua pertsonei zuzenduta zegoen. Eta gure ikuspegitik, gure erakundetik, ulertzen dugu zerbitzu publikoak ez direla dena berdinak eragin desberdina dutelako herritarren gain. Gizarte zerbitzuetan ez genuke hitz egin beharko herritarrei buruz edo gizakiei buruz, zerbitzuak duen inpaktua askoz ere sentikorragoa delako uraren edo hondakinen kudeaketarekin alderatuz gero. Beraz, tratamendua desberdina izan behar da. Parentesi txiki hori egin ondoren, iruditzen zait kontuan hartu behar dugula, udalerri batzuetan oso egitura gutxi dituztela, eta askotan zer erabaki zuten, zeharkako kudaketaren bidez, erantzungo diogu honi. Beraz, maila batean badago, eskumenen diseinua eta banaketa administrazioen artekoa, eta beste maila batean, badago, behin erabakita zer eskema dugun, nola kudeatuko dugun. Irungo udaleko kideak esan dute, hirugarren sektorean nola parte hartzen du hori, kudeaketaren plano horretan sartzen da.
Kudeaketa hau behar dudanean zuzenen egiten dut, hirugarren sektoreko enpresa baten bidez, nola egingo dut? Gu tresna bat izan ginen administrazioaren, sumar ez delako hirugarren sektorea ez gara. Enpresa pribatua lehen sektorea gara, sektore publikoa gara, teknifikatua eta zerbitzu publiko bat gara, administrazio publikoaren zerbitzura. Eta gu ez gara kontratatuak, guri enkarguak egiten dizkigute. Ikusiko duzuen nola funtzionatzen duen gure mekanismoak, oraintxe bertan. Iruditzen zait honeko oso ongi erakusten duela nola funtzionatzen dugun gure egitura radiala da, eta lurralde osoari eskaintzen diogu zerbitzua, baditugu Goi Pirinetako eremuak, baditugu ere Gironako eta kostaldeko eremuak, ezta? Egitura radiala dugu eta gu joaten gara udalerrietara, eta udalerrietan ere badaukagu gure egitura. Funtsean, gure zerbitzuen kore nagusia hirugarren adina edo adinekoak dira, baditugu 10 egoitza, baditugu etxeko zerbitzuak, 17 landa eremuan, baditugu ere eguneko arretarako zerbitzuak, etxeko arretarako zerbitzuak, aurrentzat ere zerbitzuak baditugu, eta genero indarkeriarekin lotutako zerbitzuak ere. Pixkat ikusten zazuen zertan aritzen garen. Nola antolatzen gara udalerri txikei Gironatik laguntzeko, gure egoitzatik laguntzeko? Bueno, bi plano ditugu gure bazkidekin harremanetan jartzeko. Batetik badaukagu plano instituzionala esan dizuedan bezala, gara merkataritza sozietate publikoa, eta hori ala denez baditugu ohiko organo horiek. Badaukagu bazkideen batzar nagusia, administrazio kontseilua, batzorde betearazlea eta zuzendaritza batzordea. Eta administrazio kontseiluan badaude bazkide guztiek hautatutako 12 kide, eta horiek erabakitzen dute zer norabide hartzen duen gure entitateak. Ez daude kontratatutako zentro publikoko pertsonak erabakiak hartzen, baizik eta eskualdeko kontseiluetako eta udaletako ordezkariak erabakiak hartzen. Eta nondik jasotzen dute ezagutza? Zuzendaritza batzordetik bertan kontratatutako zuzendari gaude, eta bertan daukago eremu orokorrak, baliabideak, arlo teknikoa, kalitate arloa, arlo juridikoa, eragiketen arloa, mantentzen lanak eta barneatzen dituena, oso organigrama arrunta dugu zentzu horretan, eta oso ongi antolatuta gaude. Hau da, arlo instituzionala, baina interesgarriena da bestea. Nola antolatzen ditugu zerbitzuak lurralde osoan? Badaukagu egitura radial hori, eta zer gertatzen da, administrazio batek zerbitzu publiko bat kudeatu ezagun erabakitzen duenean eta kide bihurtzen denean, zer gertatzen da, langile guztia subrogatu egiten ditugula eta trebakuntza ematen diegula. Beraz, lurralde osoan edatzen gara, eta lurralde hainbat partzelatan zatikatuta dugu, gure zerbitzu buruak joaten dira partzela horietara, eta bideratzen dituzte zerbitzua emateko moduaren inguruan. Eta titularrak ez du egiten, badaukat hemen, enpresa eta nik hemendik eskatzen dio nola kudeatu. Ez. Kudeaketa partekatu bat egiten dugu Zumarretik. Bagara, esan dezagun, administrazioko beste zerbitzu tekniko bat gehiago, bai? Udalean, baduzu hirigintza zerbitzua, hirugarrenean kultura, eta laugarrenean, imaginatu ezagun, Sumar dagoela. Zerbitzu tekniko bat gara. Udalaren zerbitzura dagoena, eta hor badago harreman hierarkiko bat. Udalen eta gure artean. Haiek agintzen dute. Eta haien jarraibideak guk bete egin behar ditugu. Beraz, udala gurekin batera zuzendu egiten du eskaintzen duen zerbitzua. Eta guk espezialistak bidaltzen dizkiegu lurraldera, baditugu ere oso prestakuntza programa zorrotzak, batzuk zerbitzu zentraletan egiten ditugu, beste batzuk lurraldeetan, eta asko jorratzen ditugu ere hurbileko sentitza laguntzen duten dinamika horiek, pertsonei arreta emateko orduan gure arreta eredua jarrai dezaten. Gero azalduko dizuet, teknikoki oso garatuta dugulako.
Eta nola egiten da? Zer egin behar dute sumar komatxoen artean kontratatzeko? Bueno, ez gaituzte kontratatzen gure ugazabentzat lan egiten dugu, gure jabeekin zuk parte hartu nahi baduzu, bazkide izan bazara, partaidetza bat erosten duzu, bat 10 nahi dituzunak, eta azken urteotan administrazio bat 10 bitartean erosi izan dituzte. Barkatu. Se compra una participación. Hor parte hartze bat erosten da, espediente bat egiten da, eta aipatzen da, bueno, modu honetan kudeatu den zerbitzu hau izan zitezke lizitazio bidez, edo erakunde autonomo baten bidez, orain, bueno, bitarteko propio baten bidez bideratuko da. Eta, beraz, kudeaketa hori orduan esleitzen zaio sumarri. Eta ordura arte zerbitzua externalizatuta beste enpresa pribatu bati ematen zitzaion lan hori, orain partekatutako zerbait da. Izan ere administrazioak ez du zerbitzua alde batera uzten, ez du ahazten. Lantalde tekniko espezializatu baten ardura lana izaten du, erantzukizuna izaten du. Gu joaten gara tokira berta, auditoria bat egiten dugu, maila guztietan, ikusten dugu bertako langileak nola bideratzen diren, pertsona nola hartatzen diren, maila juridikoa zein den, eta horretak gero hasten gara kudeatzen, baina, eta garrantzitsua da, beti, begiratu egiten dugu gure bazkide horren jarraipena. Hilabetero bidaltzen diogu likidazioa, galderak ditugun edo ez, galdera horiek aurrekontuan barneratuta dauden edo ez, eta hala bada, badugu defizit hori saiesteko neurriak hartzeko aukerarik. Langilei dagokienez, jarraipena egiten diogu, zurrotako langile horiei jarraipena egiten diogu, guk nahi dugun eredu hori txertatzen diegu, formazio eskaintzen digu horretarako, eta egon daitezken arazoa konpontzen ere saiatzen gara, eta nola ez, bertako pertsonen arreta hori erdigunean jartzen dugu. Haien behar izanak zein diren aztertzen dugu, asebereta dauden edo ez, eta sistema honek daukan bereizgarri nagusia da oso malgua dela, eta momentu batean, udalak behar izan bat badu eta zerbitzu bat kudeatu behar badu, eta badakigu, behar izan horiek aldatu egiten direla eta behar izan berriak sor daitezkeela. Hori horrela bada ez da izoztuta geratzen errealitatea, egokitu egiten da. Eta horrela, guk zerbitzu berri bat sor dezakegun moduan, guk egokitu egiten dugu, eskaintzen dugun zerbitzu hori. Zeintzuk dira, sumar bidezko kudeaketa honen abantailak eta zailtasunak. Abantailei dagokienez, arintasuna, enkargua egitea askoz errazagoa da, arinagoa da, tramitazioa erraza da, izan ere preskripzio teknikoetarako plegoak eta gizarte zerbitzuetako kontratako plegoak oso konplexuak dira plazaratzeko, eta gero haiei jarraipena egitea are konplexuagoa da. Bestetik malgutasuna ere eskaintzen dugu, behar izan berriei egokitzeko malgutasuna dugu, edota administrazioak eskaini nahiko dituzkeen kasuetara. Kontrola ere bai. Administrazioak irismen osoa du bere zerbitzuaren informazio guztira, eta bere sumarren funtzionamentua eskuragarri dauka. Ez da hornitzailearekin gertatzen den gisa mugarik egoten. Izan ere, badakigu, gizarte zerbitzuetan langile ordaintzen zaiena dela kezka nagusietako bat, eta gu galdetzen digu, zuk behar dena ordaintzen diezu bertako profesionalei, izan ere kalitatea horren baitan ere egoten da, eta ez da erraza, erakunde pribatu batek horren inguruko informazioa eskaintzea, ea bajak ordaintzen dituen edo ez, ea oporrak ordaintzen dituen edo ez, baina sumarren dena jakingo dute, eurek direlako bertako zerbitzu teknikoaren jabeak, eta hori da gure abantaila nagusietako bat, horrek konfidantza ematen duelako, azkenean administrazioaren bazkide izatera pasatzen da erakundea. Beste, ze abantaila dauzka sumarrek. Aipatu dudan moduan, erakunde barruan hainbeste langile esperientzia dun izatetik sinergiak ateratzen dira. Eta haiei esker, pertsona erdigunean duen arau bat atera ahal izan dugu. Etxez-etxeko horretarako arau bat atera ahal izan dugu. Berrikuntza horiek sortu ditugu eta barne ikuskaritzak egin ahal izan ditugu, gure kalitate maila zein neurritan dagoen ikusteko, eta kontrol hori abiarazten dugu, horrela pertsona erabiltzailearen tratua zenbaterainoko den ikusteko. Nola egiten dugu? Berrikuntza estrategikorako taldeak dauzkagu, eta bertan
bikaintasunezko langileak erabiltzen ditugu gure lurralde ezberdinetan eta sektore ezberdinetan eramaten ditugu, besteak beste. Horrez gain, alderdi laboralari dagokionez. Hor, eskulan arazo handiak izan ditugu Katalunia eta iruditzen zait hau orokorra dela. Beraz, gure langile hoiei prestakuntza eskaintzen diegu, akonpainamentu eskaintzen diegu, eta horrela geure ganatzen saiatzen gara, eta modu zeharkakoan eskaintzen digun arreta horrek lagundu egiten di. Hor badago Sumaret Kuida, esate baterako, eta COVID garai ondoren oso eraginkorra izan zen. Psikologia saio doakoak eskaintzen genizkien gure langilei, langile bakoitzari 5 eskainzkigu, bertan pandemiak ekarritako ondorio traumatiko hoiei aurre egin ziezaieten. Bestetik, laguntza eskaintzen dugu gure laginei, eta balio ekstra bat eskaintzen dugu. Soldatatik haratago doana izan ere, behar bada, gure langile hauek beren herrialdetan, beste herrialde batean, bizi diren familiakideak, senideak ekarri nahi dituzte, guk horretarako bideraketa lanak egiten laguntzen diegu, edo tramite lanak egiten jakinarazten dizkiegu, bereiek ere gurean gera daitezken izan ere, zerbitzuet hauetan, sarritan profesionalak bilatzea oso zaila izaten da, eta zuen kasua ere antzeko izan daiteke, eta beste abantaila batzuk ere eskaintzen dizkigu. Zein dira bitarteko propio izate horren zailtasunak edo gabeziak? Hor arrisku nagusi bat detektatu da, izan ere, bitarteko propio izateko enpresa horrek ez dauka lehiarik, ez dauka kontratu laportuko dioten enpresen lehiarik, eta behar bada, erlaxatu egin daiteke eta eraginkortasuna galdu. Baina, guk udaletan lan egiten dugunean eta erabiltzaileekiko hain gertu gaudenean, oso zaila da gertatzea, guri behintzat ez igualakorik gertatu. Eta horrez gain, hor badago azpikontratazioarako arrisku bat, ez? Gure bitarteko propio hori entitate hutsa izatea eta azpikontratazio bidez funtzionatzen, baina hori gurean ere ez da gertatzen, izan ere etengabeko eskulana behar dugu, pertsona bidez egiten dugu, nik ez dut beste inork nire lan egiterik behar, hau da, guk kudeatzen ditugu gure langileak, ez ditugu azpikontratatzen. 1300 langile dauzkagu gure entitatean, eta aurrekontuan ere kontatzen da zergatik, eta gainera aurrekontu hori murritza da, bitartekoak propioak direlako, geureak direlako. Beste ez zailtasun topatu ditugu hauek guk erredatatutakoak dira, izan ere, bitarteko propio izate honetan, eta parentesi eriki berdu dute, orain arte, juridikoki, udal bakoitzak bere elkartea zuen, bertako, kirol ekipamentuetako kudeaketarako esatetarako, baina bere elkartea zen, bere sozietatea zen. Hau, eredu kolaboratibo batera bideratu dugu, mankomunatu batera, eta hemen administrazio ezberdinen arteko sozietateak sortzen ditugu horrela, gure baliabideak batu eta erakunde, eraginkorrago bat izan dezakegun. Bitarteko bateratu hori, ez da bitarteko propio bakana, baizik eta bateratu, eta hau berria da juridikoki, eta epaitegiei kosta egintzaile, eredu hau egonkortzea. Baina, Europako auzitegitik etorritako jurisprudentzia horri esker orain hau araudietan sartzen da, eta gainera, Italian eta Alemanian izan dako kasuak ere aztertuta, hau asko erabiltzen da gure gizarte zerbitzuetan. Ondorietara noa. Badakigu diseinu honek, erantzukizun diseinu honek, hainbat aldaketa izan ezkego, eta hemen, hor badago egoera bat, non gauzak dauden bezala ikusirik, administrazio txikien arteko irtenbide kolaboratiboak irtenbide on izan daitezkeen. Eta gainera hori administraziotik bertatik eta zuzeneko administraziotik egin badezakegu, iruditzen zaitu horrek balio erantsia gehitzen diola. Eta lehen Irungo lankideak epatutakoari erantzunez, nire ustetan administrazioak zuzeneko kudeaketa egiteko tresnarik ez daukanean, orduan bilatu behar du beste mota bateko erantzunik. Horiek enpresa pribaten merkatuan bila ditzake, edo hirugarren sektorearen merkatuan. Orain arte, zer egiten, zuzeneko kudeaketa egin, orain arteko patzuergoak, edo bitarteko propio bezala, edotan zeharkakoa eta lizitazioa ateratzen, eta lizitazioa egiten zituzunan, orain hirugarren sektorea etortzen zen, eta enpresa pribatura jotzen zen. Orain hirugarren bitarteko bat ikusten ari gara, eta uste dut azaroko lege berria duzuela, kontzertaziorako legea, kontzertazio sozialerako, eta hemen, hirugarren sektoreko
erakunde pribatuekin batzeko aukera bat daukazue. Kasu honetan, ez da zuzeneko harreman bat, ez direlako administrazioaren bitartekoak erabiltzen, baizik eta enpresa pribatuak eta hirugarren sektoreak dauzkan bitartekoak erabiltzen da. Baina behar bada, hori ere baliagarria izan daiteke. Izan ere, nire ikuspuntutik hau malguagoa da lizitazioa baino. Lizitazioa bere zurruntasuna kontuan izanik oso zaharkituta geratu zaigu. Amaitzeko, aipatu, Kataluniako gizarte zerbitzuen kudeaketa ezin dela bertako baliabidekin 100% eskaini. Orain dela gutxi, bertako gizarte zerbitzuetako idazkariak jakinarazi zigun, gure zerbitzu espezializatuetan 13% administrazioaren baliabide propiekin egiten dela eta gainerako guztia enpresa pribatori eta hirugarren sektoreari bidez egiten dela. Beraz, hor artikulazio mekanismo egokiak pentsatu beharko ditugu gure beharrizan guztia erantzun ahal izateko. Izan ere, lankide horiek denbora luzean beharrizango ditugu etorkizunera begira. Eskerrik asko zuen arretagatik. Bueno, pues muchas gracias. Eskerrik asko, hiruroi. Orain, programa barruan sartu gara, pixka bat, eta denboraz hobeto gabiltza. 10-15 minutu dauzkagu, galderak egiteko, iruzkinak egiteko, eta 3 hizlarietako edonori egin diezazkiokezue galdera horiek. Bueno, seguro que egongo direla galdirak, seguro que va a haber preguntas, pero por si acaso yo voy a hacer un... Galderak egongo dira, baina lehenengoarekin animatuko naiz. Eta 3 egingo dizuet. Egia da, Bartzelonako kasuan behar bada galdera ez dela esanguratsua, baina Sumarren eta Galiziaren kasuan zein dira udalerri handiek dituzten ezaugarri horiek. Zenbateraino dira bertako tresna horiek baliagarri, bai Galiziako herrietan, edo eta Gironan, esate baterako, edo zenbateraino daude pentsatuta udalerri txikietarako, edo eragina hobea dute herrialde txikietarako. Izan ere, hiri handi batek duen gaitasuna, edo udalerri txikiek duten gaitasuna ezberdinak dira. Eta ezberdintasun hori, zenbaterainoko da esanguratxo zuen kasuetan. Bartzelonakoa nahiko argi dago, baina Sumarren eta Galiziako partzuergoan nola ikusten duzue hori? Perfecto, hasi zu nahi baduzu. Ados, ni hasiko naiz. Lehen ere aipatu dut hau. Izan ere, zentroen kudeaketan ez dago ezberdintasunik. Gure partzuergoan, gure ekipamentuak eta zerbitzuak lurraldeko eremu ezberdinetara bideratu nahi ziren, eta baita landa eremuetara ere hauek zailtasun handiago dauzkatelako, baliabideak euren kabuz sortzeko. Baina, hiri guztietan baditugu, guk partzuergo bidez kudeatzen ditugun aurreskola horiek, eta baditugu baita ere guk bideratzen ditugun kudeaketa zentro horiek ere. Lehen aipatu dut programa bat, etxera otorduak eramateko, eta ideia hau, landa eremuetara iristeko asmoz sortu zen, han zailagoa da, jangela sozialak izatea eta eta jendea bakardadean bizi da. Egia da, hirietan halaber hau dagoeneko txertatuta dagoela, eta pandemia ondoren zerbitzu hau indartu behar izan zela, eta hedatu egin zela. Hala eta guztiz ere, gure partzuergoak esku hartze gutxiago izaten du udalerri handietan inklusio zerbitzuetan. Inklusio bulegoetan esate baterako, guk ez dugu esku hartzen, pentsatzen dugulako bertako zerbitzu sozialak nahiko dimentsio dutela bertako arreta hori eskaintzeko. Baina gainerakoan ez dago ezberdintasun handiegirik. Zentro batzuk, hiri nagusietan, 7 hiri nagusietan ere kudeatzen ditugu, bai aurreskola dagokionez eta bai gainerakoan ere. Ángels, no sé si... Bueno, a ver, yo si hablo... Ángels, ez dakite sakondu nahi duzun. Bartzelonako partzuergoa oso espezifikoa da. Eta lurraldeari begira, nik administrazioa ere ezagutzen dut. Eta bertan,
bertako kontseiluak, eskualdetako kontseiluek pisu handia dute, eta Galizian uste dut 300 herri aipatu direla, guk 200 bat dauzkagu, baina erdia baino gehiago udalerri txikiak dira, egia da hor hirigune nagusia dugula, metropolia dugula, baina gainerakoan, udalerri txikietako egitura da nagusiena, eta arazo antzekoak dauzkagu gure zerbitzuak kudeatzerakoan. Eta mankomunitate gutxiago daude, berbada gurean, Espainiako gainerakoan konparatzen badugu, bertako zerbitzuen zerbitzuko mankomunatuen egoerak dukorko izan ere, udalerrik bere ekartzen dute zeregin hori, ez bakarrik gizarte zerbitzuetan, gainerako alorretan ere, bai, baina lehen aipatu bezala zerbitzu sozialetan bereziki esfortzuak bateratu egiten dira, udalerri txikienetara iritsi ahal izateko. Hori da gure kasuan ikusten duguna. Gu batez ere administrazio txikiari erantzuteko sortu ginen, gihar gutxiago zuelako, baina hala ere badaukagu probintzia hiriburu bat, Girona, gure bazkideen artean. Gure kasuan guk batez ere etxez etxeko arreta dugu edatuen gure lurraldean, eta bertako kontseiluak eta Girona bera ere kudeatzen ditugu. Kasu honetan, iruditzen zait bitarteko propioaren irtenbidea hobea dela izan ere, hiriaren kasuan are sinpleagoa da. Eta administrazio zabalagoa izateak kudeaketa errazen du. Gainera gizarte zerbitzuetan gihar gehiago du eta bertako harremanak, bertako interlokuzioa eta zerbitzuaren kudeaketa errazagoa da. Eta iruditzen zait Gironako udalak gurugana jo duela bertako kontrola eta konfidantza hobea bermatzen dizkiegulako. Izan ere, hori oso erronka eta zailtasun handia da. Izan ere, kanpo hornitzaileak hartzea zaila izaten da. Etxez-etxeko arreta, gainera ez da egoitza batean eskaintzen, baizik eta etxez-etxe eskaintzen da, eta inork ez du horren zantzurik jasotzen. Inor ez baitu lako bertako langileak, gizarte langileak enduta, eta iruditzen zait kontrolori eramatea oso zaila egiten zitzaiela. Eta nolabait informazio hori eskuragarri izatea, irisgarriagoa izatea, eta gainera kudeatzaile espezializatu baten bidez jasotzeak erabaki zuen, kasu honetan, gugana jotzea. Ez kudeaketa, zerbitzuak kudeatzeko gaitasunak berak, baizik eta informaziorako irisgarritasun hobea izateak. Eta badakigu, Bartzelonaren kasuan ere, etxez-etxeko arreta lizitatu zuenean, nahiz eta kudeaketa zuzena izan, lizitazio bat egin zuen, eta gainera beste lizitazio bat egin zuen etxez-etxeko arreta horren auditoretza eta kudeaketa aztertzeko izan ere, baita Bartzelonako Zerbitzu Sozialen Departamentua duen gaitasun guztia kontuan izanek ez zeukan gaitasunik enpresa handi horiek kudeatzeko izan ere, milioikako kontratuak ziren etxeko zerbitzua eskaintzen zuten horiek, eta iruditzen zait Sumarrek balio erantzi hori eskaintzen duela. Informaziorako irisgarritasun hori eskaintzen duela. Nik uste dut, nire esperientziatik behintzat, eta zerbitzu publikoen kudeaketari dagokionez, kudeaketa bera oso konplexua da, eta gero eta konplexuagoa da, bai maila juridikoan, bai maila administratiboan, eta hori hala da. Eta behar ditugu tresnak, eta batez ere, udalerriek behar dituzte tresna eraginkorrak eta arinak. Eta, lege esparrura edo esparrura bertara egokitzen diren baliabide horiek izateak ahalbidetzen digu nolabait zerbitzuak kudeatu eta eskaintzea bera. Eta kalitatearen kasua, egia da Bartzelonako kasuan dagoeneko kezka nagusietako bat zela, eta gainera horrek dakarren guztia, zerbitzu horrek dakarren guztia kontuan hartzera, eta gainera, kalitate bulego baten bidez eskaintzeko aukera izatea, dagoeneko hori izango litzateke desiragarriena. Baina kosta egiten da. Kosta, ez dut esaten ezinezkoa denik, baina kosta egiten da horre iristea. Hori kontuan, ongi etorriak hori bideratzea albidetzen diguten mekanismo guztiak. Badago beste galderarik?
Galderarik ez badago, hemen mailan nagoen aukera baliatuko eta azken galdera bat egiteko. Eta lidek aipatutakoarekin lotuta dago hau. Eta batez ere inklusiorako zerbitzuekin. Gure baliabideak, aterpetxeak, gaueko arreta eskaintzeko aterpetxeak, eguneko zentroak, kasu horietan zailtasunak daude tokiko administrazioek horiek euren herrietan hartzeko. Eta gainera zailtasun handiak dauzkagu eskualde guztietan, hirigune nagusiek zerbitzu horiek ez zentralizatzeko eta hori homogeneatzeko. Sumarren esperientzia eta Galiziaren esperientzia kontuan hartuta galdetu nahi zuke ea helburu horiek lortu dituzuen aurreskola horietan edo eguneko zentro horietan edotan Sumarrek kudeatzen dituen zentro horietan lortu ote duzuen lurraldeko desberdintasun horiek parekatzea edota zerbitzuaren estaldura parekatzea lurralde horretan. Ez dakit hori zuen erakundeen kezken artean dagoen, eta ez dakit zuen antolaketa berri edo berritzaile horrek lagundu dizuen. Uste dut lehenik perfecto berak erantzun beharko lukela. Bai. Egia da, gure partzuergoak eta kudeatzen dituen kasua kontuan hartutan, inklusioari begira, batez ere barne lanerako bulegoak eskaintzen ditugu eta erabiltzaileentzako bulegoak. Guk zuzenean ez dugu inklusio zentrorik kudeatzen. Eta ez dugu nolabait gure herrietan kokatza ukatuko litzateken kasurik ere kudeatu. Egia da aurreskolen sarean eta eguneko zentroen sarean, eta horiek dira guk dauzkagun nagusienak hor, lortu dugu lurraldeko banaketa orekatzea. Eguneko zentroen kasuan hor badaude udalerriz gaindiko erakundeak eta hor homogenotasun batera itxi gara. Aurreskolak ere saiatu dira batez ere zailtasun handien duten udalerri horietara iristen. Eta hor badugu baliabide txikiago batzuk nolabait 0-3 urteko adintartera iristeko udalerri txikietan non ez duen merezi aurreskola bat eraikitzeak berak ere ez dagoelako nahiko erabiltzaile. Baina inklusioaren esparruan hor guk zuzenean ez dugu gisa horretako zentrorik kudeatzen. Gure lana gehiago izaten da diagnostikoa egitea edota bertako udalerrien baliabideak kudeatzea. Guk Sumarren behar izan bati erantzuten saiatzen gara. Eta beraz administrazioak gugana jotzen du kudeatzeko zailtasunak dauzkan zerbitzu bat daukanean edo arazoak izan dituenean. Beraz ez dakit badago nolabait udalerri txikiek gisa horretako egiturak berean hartzeko zailtasunik edo ukorik. Egia da, etxez etxeko arreta esate baterako legez araututa dagoela eta zer egiten da herritarren arretarako zerbitzuetak, kompetentziak bideratzen dira eta haiengana gerturatzen dira, haiek direlako erabiltzaileengandik gertuen dauden administrazio maila edo zerbitzua. Eta normalean ikusten dugu, hor badirela udalerri txiki batzuk non momentu batean bere gain hartu duten egoitza baten kudeaketa. Badakigu hau oso konplexua izan daitekeela, oso intensibo eta gero ikusten dugu kosta egiten zaiela horren kudeaketa eta arreta eskaintzeko beste kudeaketa sistema bat bilatu behar dute. Hau da, adineko pertsonei dagokienez topatu dugun sinergia normalean kontrako izaten da. Egoten da eguneko zerbitzu eskaintzeko gogoa eta formula berritzaileak bilatu behar izaten dira baliabideak hobeto erabiltzeko. Eta orain Next Generation Funds horiei esker, egoitza mota berri batzuk ere eraikitza saiatzen gara, edota interesgarria da zeharkako zerbitzu horiek eskaintzen duten plataformak, hau da eguneko edo gaueko zentroak eta SAK edo
herritarren arretarako zerbitzuak bateratzea, egoera horiek guztiak kudeatzeko. Nik neuk ere ez dut inklusioaren eremuan lan egiten, baina bai haurtzaroari dagokionez, bai indarkeria, bai adineko pertsonekiko arretari dagokionez, hor gogo handia nabaritu dugu bertako herritarrei erantzuteko. Ez dakit inklusioaren sektoreak estigma berezi batuen, gure kasuan ez dagoenak, edota, zahartze kasuan esateatrako denek zahartuko gara, eta hor politikoki interes bat dago egoera horri aurre egin ahal izateko. Bai, gauzatxo bat gehitu nahi nuke. Egia da, oraintxe Helenak aipatu duenaren harira, herritarrek partzuergoak eguneko zentro berri bat martxan jartzeko egin dituzten eskaerak asko dira. Hainbat jasotzen ditugu egunero eta dimentsionatzen jakin behar da. Eta udalerrien kasu edo udalen kasu gehienetan hori edatzen saiatzen dira, edota batzuetan gixanetarako zentroen kudaketa bere gainere hartu dute udalek, izan ere badaude hainbat aurreskola udalaren eskumenekoak direnak, udal aurreskolak direnak, eta badira hainbat udal eguneko zentroak kudeatzen dituztenak zuzenean ere. Guk baditugu horrelako kasuak, eta baditugu gainera udalerriz gaindiko eremuak hartzen dituzten kasuak ere. Baina batzuetan, eskari horiek dimentsionatu behar izaten ditugu, eta udalerritan zentratu beharrean, udalerriz gaindiko erakundeetan zentratu behar izaten ditugu, edo lurraldetan zentratu behar dugu. Eta inklusioaren kasuan aipatu dudan moduan, ez ditugu guk kudeatzen, beraz ez dugu halako eskabederik jasotzen. Oso ongi, hemen utziko dugu pixka bat berandu gabiltza, eta 12:20 ekingo digu hurrengo saioari. Eta uste dut orain